Bale, ba, nire hauzaroan, nire anaiek maiz jartzen zuten, txian jartzen zuten talde bat zen, ba, The Doors. Gero nire abezaroan, ba, berriro deskubritu nuen diskografia osoa, eta ointxe bertan, justo, ba, noizean behin jarri behar dudan taldea bat, goterlekua edo. Ba, asko eta asko daude, ezta, baina ba, aipatzekotan bi esango nuke. Bata Rages de Machineko lehenengo diska, 1982koa zena, bai, Rages de Machine. Eta horrek ba, kontzeptua aldatu zidan diska horrek, ezta. Ba, mesua, ritmoak, abeslarien ba, hori, hip-hop eta rocka nazten duen taldea zen. Eta beste aldetik, ba, urteak pasa ahala, ba, deskubritu nuen ba, hori, Prodigyren The Fat of the Land. Beste kontzeptua zen, eta ba, jo, punk estetika hori, ritmo bortitzak, elektronika eta guzti hori, igual ba, rockero asko egi, ba, aldatu zigun, ba, hori, gure prejuizuak kendu eta musika elektronikoa ba, entzuteko aukera hartu genuen. Eskuntanaziko Charlie Victor dito abestia. Lehenengo ritmoarekin ja, daf eta draman baseko ritmo horrekin, ba, ideak tente jartzeko modukoa, eta gero ba, eskineko abeslariaren ba, hotxa izugarria da. Ba, aukeratuko nuke, ba, hemengo nervioi eskarraldeko talde maldito bat, eta eskorbutorena. Cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Ba, bi musikari aipatuko ditut. Alde batetik, ba, Josh Homme, Queen of the Stone Age, Caius, Desert Sessions, Eagles of Death Metal, edozein ba, parte hartu duen proiektutan, ba, asko gustatzen zaizkit, ezta. Eta gainera, ba, bueno, ba, bateri jole apartarekin lan egiten du beti. Van Bjork, Dave Grohl, Joey Castillo, oso ona da. Asko gustatzen zait, ba, bere joera, bere jarrera esena tokian. Eta ba, beste lagun batek esaten zuen bezala, hori da, Dios Home. Eta beste alde batetik, ba, hemengo musikaria, Euskal Herrikoa dena, baina internazionala be bai. Dut, Kuraia edo Berri Txarraken jotzen duen bateria, ba, Galderi Zagirrek. Bere ibilbideagatik eta bere jotzeko eragatik, egur ematen du beti edonon. Eta naiz eta ni berarekin ezin naizela konparatu. Baina, bueno, asko identifikatzen naiz bere jotzeko era. Ba, ointxe bertan ja ia dana streaming bidez, ze mobilarekin, ba, edo non entzun dezakezun musika eta hor dago denetarik. CD-ak erosten ditut bebai eta orokorrean kotxean entzuten ditut CD-ak. Eta gero etxean ba baditut bebai vinilo, ez asko, baina baditut viniloak, baina ez dakat ez da denborarik ez da gaiurik entzuteko. Ba, betidanik edo zein gaztetxe edo areta txikia, non hortxe pareta guztiak eta jendea izerriz blai bukatzen den lekua, ezta? Roka eta hurbiltasuna hori da berreskuratu behar duguna. Ba, ikusteko eta jotxeko bebai, ba, Bilboko Kafe Antxokia izango dara, ba, hor, etxe bezala sentitzen garen leku bat da. Eta oraintze ba, momentu latz hauetan ba, asko eta asko goratzen dugu areto horretaz eta jendeaz. Bai. Ba, bat esan da Bilboko Zezen Plazan ikusi genuen Radiohead. Hortxe 2001 urtean izan zen, Kida edo Amnesiako diskoa aurkezten. Eta hor zeukan sintetizadoreak eta erritmo obsesiboak eta bajua eta dana ba, liruratuta txunditzuta gelitzen. Ba, bi izan ziren, ze ni 15 urte nituenean nire anai nagusiak lan egiten hasi zen eta ba, hilabetero ematen zidan dirua ba, diskak erosteko. Eta, bueno, ba, lehenengo hilabetea berezia zen eta bi diska bikoitza erosi nituen.
bata ertzaineko zuzeneko diska, eta bestea, ba, antzeakoa, ba, de klaseko sandinista. Azkenengo diska izan dela Lady Tron, Inglaterrako talde baten azkenengo diska, Lady Tron deitzen dena. Eta hor badaude sintetizadore asko, eta ritmo ilunak, eta melodia iluna bebai, eta asko gustatzen. Tecno pop antzekoa da, eta asko gustatzen zaitu.